lagun batek esan zian aurrekoan Google Alerta aplikazioa jarrita daukala, adimen artifizialen inguruan argitaratutako edozein berri jasotzeko. Eta egunero 20 artikulu inguru heltzen zaizkio, orduan 5 egun ematen baditu kasu egin gabe, 100 artikulo segituan piatzen zaizkio. Eta beraz, bueno, zaila da, egunero dauden albiste, idatzi, liburu berriak ikusita, pixkat gaia jarraitzea. Tiene tu pedido. The home point has been updated, please check it on the map. Landing. Garai hauetan, aipatu dan moduan, teknologiak aurrerakuntza handiak emon dauz, gero eta datu gehiago dekoguz eskuragarri, eta benetan zalantzan jartzen hasi gara, ia sistema artifizial horiek kontzientzia dekien edo ez? Hau da, izaki bizidun biologikak ez dien beste egitura batzuek, esperientzia subjektibo horiek bizi aldabiezen, ez? Nolako harremana izan detzaket sortzaile bezala adimen artifizial batekin, eta hori, elkar sormena nola burutu adimen artifizialekin. Batez ere orain gure gauzen kopia hutsak egiten dituzte, baina pentsatzen dut ere igual agia zerbait gehiago egin ezaketela gurekin, ez? Pentsatzen dago, tardatzen dago. Baina beti zerbait izan behar du. Horregatik niretzat da pixkat jainkoaren eredu hartzen du, ez? Beti izan behar du erantzuna, beti laguntzako prest, eta nahi izan ez gero, pelikuetan ezten du bezala, suntxitzeko gai diren gauza horiek. Azken batean pixkat filosofikoki jainkoaren ideiarekin bat egiten dute, eta gu gara bere mezulariak. Eta hori da. Beti dakat erantzun bat. Bai. Eta zu interpretatzen jakiparko zenuke, baina batzuetan interpretatzen dira. Aplikazioak nun nahi, nun ez duguz gaur egun datoa jasotzen. Nun ez daukagu ordenagailu bat, nun horrelako modelo bat entrenatu eta erabili aldugun. Merkataritza elektronikoan, marketing arloan, bankan merkatuaren arriskuak hobeto ulertzeko, medikuntza eta farmazian tratamenduaren eraginkortasuna eta gaixotasunen kudeaketa ebaluatzean. Guk esaten badugu, baina izin jau itxi duren eskauku importantia da guk geuk itxia olako gauzak, inen behar ditugu. Ilusionagarri xabe bada, ez da, panorama berri hau.
Baina egisa dana da zailtasunak badituztela, ezta? Aipatu dugu tamaina horretako ereduekin, ezta? Eta egiturekin lanaitxia oso garestitza da, ingurumenandako kaltegarrixa, ez da luzeran jasangarrixa dan geuretako, geure enpresendako, eta, bueno, elu jarritza egiten dut, baina hemengo edozein erakundetaz ibili naike. Teknologiarekiko beldurrak, kapitalismoarekiko beldurrak dira. Hau da pixka bat nik jartzen dudan disclaimerra. Niretzako teknologiekin ditugun arazo gehienak, ez? Kapitalismoarekin erlazionatutako arazoak dira, izan baita badira teknologi hoien aplikazioaren arazoak, edo teknologi horiek ere zein helburuekin sortu direnaren arazoak, ez? Jakin badakigu teknologiak ez diren neutralak, hori beste baterako gaia da. Baina, bueno, ez dakit ikusiko zenuten sare sozialetan, batzuk hasi dira hau egiten. Eta hau da, Van Goghen gau izartzua, eta ordan erabilituzte modelu hauek kuadro hori zabaltzeko. Eta ordan atzetik etorri zan beste bat eta esan zien, aizu, jakin dezazula, Van Goghek gau izartzua asilo batean marrastu zula, entzerratuta zegolarik. Eta ordan esaten du, ez dago gainerakorik gau izartzuan, gainerakoa paretak dira, bai. Honek zentzurik aldu? Niretzako ez dauka zentzurik. Hau norbait egin zezakeen edozein margolarik egin zezakeen duela 200 urtetan, egin zezakeen, zergatik ez du egin? Galdera horri erantzutez, nik esango nuke, eta zergatik egiten dugu orain modelo hauekin. Edo zeinek egiten du eta zergatik, ez? Zergatik ez dute margolariek ariketa, zeren hau ariketa bada, zergatik ez dute margolariek ariketa hau egin orain arte. Inor jartzen bada poesia egiten ChatGPTrekin, niretzako interesgarria ez da poesia hori izan dadin gizaki batek egingo zuenaren ahalik eta berdinen edo antzekoen, baizik eta poesia horretan sortu daitezen gauza batzuk, gizaki bati sortuko ezitzezkionak, eta sortu daitezen gauza batzuk ere, Igorrek azaldu bezala, makina estatistiko horrek urrengo hitza asmatzen duenaren, prozesu horren sortzen dituen gauza berezitasun horiek agerian egon daitezen, ez? Bueno, hori da nire ikuspena. What are you doing? I'm just looking at the world and writing a new piano piece. Oh yeah? Can I hear it? Mm-hmm. What's this one about? Well, I was thinking we don't really have any photographs of us, and I thought this song could be like a photograph. Captures us in this moment in our lives together. I like her photograph. I can see you in it. I am. Adimen artifizialaren kontua bere bizitzan sartzen da ahots baten bidez. Kasu honetan Scarlett Johansson. Scarlett Johansson da Joaquin Phoenixekin maitasun historio bat sorraraziko duen adimen artifizial bat. Pelikula askoz ere intimistagoa, askoz ere txikiagoa, behintzat lokalizazioi eta kontatzeko moduari dagokionez, baina iruditzen zait zoragarria, nik uste oso gutxitan landu dela zineman adimen artifiziala, maitasuna, bakardadea, era hain burutsuan eta zorrotzean. Jendea zora hoin da honekin, ChatGPT, ez dakize, tal. Eta gira harrigarri dela, ni ondala 5 urte hau kontau izan bat ziben, esango nuke ez, urruti gaude hortik. Eta ez, hor dago. Ez, gero pelikula gota berrezu, ez dakit ikusi ezuen, baina aholkatzi zu oso hona da. Nik 2013 ikusi nuen eta 10 urte pasadie, nik ez nun siniztu posible zanik epe labur bat, eta gaur egun posible da.
teknikoki ongo gauza batzuk hor, baina posible da. ChatGPT bere hortan oso herramienta, oso tresna erabilgarri da. Eta dan ni uste, ez dakit hemen jende erabiltzen, baina laneako eta jende asko erabiltzeu. Gaur egun ChatGPT-ekin testue formatu aldaleikeu, gure idea batzuk eman lehizkeu behar eta behar idatzi teizkigu, baina arata gore bai, medikamentuk diseinatzeko gaikea adimen artifizialakin, proteinak nola toleste dien aurre ikusi, eta horre biologian implikazio piloa dauzke, fusio erreaktore kontrolatzeko gaur egun dauden algoritmo honenak neurona sare sakona dio baita ere, klima aldaketaren aurka, klima nola evoluzionakon eta aurrezateko, simulazio egiteko eta bar, ikeragarrizko potentziala dauke, adimen artifizialak gaur egun ja daukeunakin, eta etorkizunen eukiko duenakin, zer esanik ez. Baina hori uki behar dugu garbi, tresna badala. Eta tresna danak bezala erabilera da garrantzitsua. Guk mailu dauzkegu, eta nik mailu bat erabiliket etxe bat egiteko, edo kale hartzen da jendea hiltzeko. Etzazu regula un mailu, regula osasun mailuen erabilera. Ez da, jendea hiltza alimazun mailuekin, zigortu hori. Baina jendea ari balima mailuekin etxekiten, utzi oso etxekiten. Pentsatzen nuen, mailu bat eta smartphone baten artean dagoen, erabiltzeko tresna dira, baina mailuak ez du gure arreta deitzen, eta mugikorra dago itzalita, eta batean pizten da, begiratzekoa der. Uste dut ere gaur egun birpentsatzeko dagoela arretaren politika. Zenbat kapitalismo digitalak, nola eskatzen duen gure arreta, eta ze punturaino hor gaude erabat, igual gaia zabaltzea gehiago, baina zurratuta. Baina informatikaren historiari begira, ez dakit, gaur egungo narrazioa heltzen segura da nahiko mesianikoa, Steve Jobsen garajea, haiek mundua zabaltzera etorrien ekintzaile berria direla, hor dago, ez dakit, Elon Musk eta Bill Gates, eta orduan zelako narrazio mitologikoa egiten den, nola edozertarako soluzioak egiko dituzten, aipatu zure klima aldaketaren aurka borrokatzeko, baina aldi berean kuriosoa da, paradoja da, aipatu dela hemen, ze punturaino gastu energetiko hori da jasan ezina. Aipatu duzu diskurso mesianikoa, edo badagola olako narrazio mitologikoak sortzen ditugu, eta hor mendebaldean badaukagu tradizio handi bat mota jakin bateko diskursoak edo narrazioak sortzeko, eta baita ere munduaren akaberaren iruditeria ikaragarri bat dago ere horrekin lotua, ez? Eta hori ere gustatu egiten zaigulako sortzen dugu. Alegia, eta bere garaian Euskal Herrian zan gentilen akabera, eta gaur egun da Blade Runner, Eger, ez dakizer, eta hori irudikatzen dugu, hori ez, munduaren akabera, guk ezagutzen dugun mundu honen akabera. Baina hori bera ere da, gure gizartean guztiz barneratuta dagoen mekanismo bat, ez? Sortzen ditugu halako narrazioak, eta narrazio horiei aurre nola egin, edo zer leku egin, edo ze alternatiba bilatu, ere bihurtzen da beste egin behar bat. Eraldaketa digitalaren leloa, mantra hori, bizitzaren esparru guztietara datu zaigu, ezinbesteko bete behar gisa, eta hori omen da historiaren norabidea jarraitzea. Iraultzari buruz ez daia da politika arloan hitz egiten, eta, iraultzaren esparru berria teknologia dugu. Iraultza digitala da egungo mantra, eta hortze kokatzen da adimen artifiziala, denok nahi dute arlo horretan liderrak izan, estatu zein enpresa. Niri adibidez, ia dena, jardunaldiko izenburua asko gustatu zait. Ze gaizki ulertuarekin jolasten du. Eta justu agian horretan datza Erik Sadinek izendatutako humanismoaren arrazionaltasun politikoa. Gaizki ulertuetan, kontrasaenetan, elkarri entzutean eta argumentatzean, hankasartzean, erabakiak hartzean. Zer da erabakiak hartzea? Arrazionaltasun konputazionalak gure ordez erabakiak hartzen baditu. Zenbat gauza gaude makinengan delegatzeko prest.